Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, oiukatzen zun auzoak, funtzionariari langileak, tabernariari mozkorrak. Oinentzungo duzun hau, esan zuen presoak, oiukatu maitaleak, matxaienak lurrari, erizainari gaxoak. Oinentzungo duzun hau, oinentzungo duzun hau, entzun zen behin irulegin, entzun zen oionen, entzun zen herri berrin. Ta gertatzear zena ez da inoiz gertatuko, gertatzen ari delako, eta bada garaia erreka oso bat edateko. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da gure iraultza, berreskuratzeko dugunagatik, topa egiteko ez bada botilar horik, eta ez badu uzten kantu bat ezpainetan, inoiz ez dezagun sekula ez esan. Kantatu, maitatu eta dantza, ezin bada ez da badugu bihotzetan odolik, Cabernet Sauvignon bat bezain gorri, eta ez badute mila ez darrik kantatzen, ta denak batera ez dandaler. Bueno, eskerrik asko esan beharko diegu, bai Mirian Arrizabalaga eta baita Peio Rubiorei ere, Biolurreko kideak guregana etortzeagatik. Zorionak ere bai, 30 urte dituztelako aurten, eta ea ze bilakaera izan duten, jarrituko ditugu gertutik. Bai, noski. Bueno, eta bain pixkat esperientzian sartzeko, Ireia Etxebeste Oiartzungo Urmendi Haurreskolatik gonbidatu dugu, zuzendari alako, eta bertako jangela eredua azaltzeko asmoz, ongi etorri. Eskerrik asko. Bueno, aipatu eguzua, zer dama haurreskolan zabiltzaten proiektua, azkeneko urte hauetan? Bai, bueno, dula 12 bat urte edo ingenun lehenengo aldaketa, bizkate jatordu edo elikagai konbentzionalak erabiltzen genitun, eta garai hartan, bai mantangorriekin eta baita ekolapikokin tartetxo batez, proposamena izan duzen, elikagaiak altzen neurria meintzat ekologikuk izatea. Orduan lehenengo pausua, izan zen, esan bezala, dula 12 bat urte, eta lekariak, zerealak, barazkiak eta frutak izan duzen aldatu genitun elikagaiak. Zenbat aur dituzue haurreskolan? 110 bat aur ditugu, eta menuak izango dira 110 bat egunero. Eta 110 menu horiek osatzeko zen nahiko lan, ala ingurukoekin moldatzen zareten, nondik datorkizue janaria? Bai, lehenengo aldaketa hori, duela urte horiek egintako lehenengo aldaketa horren ondoren, ekologikuk bai aseginen erabiltzen, bino gila da, hornitzaile handiaguk, edo bitartekaria handiagun bitartez iten genuen lana.
Eta azken ikasturte hontan, pasaden ikasturtean hasi eta aurten ja gauzatu dena, izan du da, igual argipen bat merezi du Urmendio Aurreskola dela, Oiartzungo udala eta Haurtzaro ikastolan arteko partzuergo bat, orduan, udala parte izanik, etorri zitzaigun bizka proposamena, udalak badulako Lurbiz izeneko egitasmo bat, eta haren helburua da lehenengo sektoria bultzatzea. Orduan, harren bitartez, etorri zen proposamena edo eskaintza izan duzen, gure sukaldian, lehendik ekologikoak ziren elikagai horiek, ekologikoak izatiaz gain, alik eta gertukoenak izatia. Izan Oiartzun, eskualdea, Nafarroare bai noski, zenbait elikagai hemen ezin delako ekoitzi. Eta orduan, azterketa hori genuen, lehengurtian hasi ginen, hor Labore Oarson elkartian laguntza teknikoa izan du da, azterketak preziuk eta dena kalkulatzeko, eta pasaden abenduan jarri genuen ja martxan ekologikoak eta bertakuk izateko. Bertako produktu denak bertan gero sukaldatze zuen, 110 pertsona bintzate? Bai, dena egiten da bertan, bai. Hornitzaileekin harremana oso zuzena da. Guain are gehiago, ja etortzen dira, batzutan jogurrak egiten duen horeretako enpresatxua edo kaizilea etortzen da bere kamionakin, gure sukaldeaino, ez? Horrek badu harremanin eta giza harremanetan beste kalidade bat, edo zer gauzetako. Jogurrak aipatu dituzu eta hori da zer nolako elikagaiak ekartzen dituzue, denetik edo batzuetan zentratzen zarete? Aldaketa nagusina izan du da jogurra, horeretako bordaxarretik ekartzen dugulako, eta gurian menu idea bat izan dezazuen, haragia hastian behin bakarri jaten dugu, arraia beste behin. Oire aldaketa izan duzen bere garaian, ekologikoak sartziakin, prezio, itzein da ben prezio bat, pixkati jozin, minora berin haragi konsumoa geistiakin, bastante orekatuak gelditu zen, ez baldin mazen merkeo, buruzainaz, bino. Hori izaten da, eta bereziki lekariak eta barazki pila bat jaten dugu, astero. Eta guztua jateute aurrak? Guztura jateute, ez da berdina etxetik datorren aur bat 2 urtekin, edo gurekin hasi den aur bat 6 hilabetetxunetik, kenin ohituta da hola jaten, lekariak dinin, plater bakarreko menua izaten da, lekari horiek arrozakin edo luakin osagarritzen dira, eta geho, bigarren platera da lehenengoa, izaten da barazkiak vaporian, orduan. Aurra guztua eta gurasoiek momentuz guztua. Gurasuk baloratzen duten kontu asko baloratzen duten gure bertan daolako sukaldia, ikusgai daolako, sukaldariak denek ezagutzen txuztelako, aurrek sukaldariakin harremana dutelako, ez dira sukaldari utxak dira proiektuko parte, baitare ez. Eta gaina aur txikiak izanik berez orokorrin elikadura garrantzitsua bada gurasoentzat, zenbat eta txikiago izan, orduan eta garrantzitsuagoa da. Eta, nonbait ondo jaten dutenan, sensazioa, atsegina da, bai. Beraz, ez duzu egin behar izan nolako kontzientziazio kanpainarik edo lanketarik gurasoekin, zergatik egiten duzuen horrela? Ez, hasieran aldaketa ingenunin, egia da, tartetxo bat hartu genuen formakuntzarako, bai irakasli, bai gurasuak, elikagai ekologikun onurak, menu aldaketak edo, proteinak beste modu batea sartzean onurak, edo, pedagogia pixka bat inberri izan duzen. Geo, egia da, geroztik etorri din gurasuk ezagutu dute hau, erosi dute modu batin esanta hau guk genuna, orduan batzuk asko harrituta, ze goxua eta nola jaten duten, eta handak hau egunero menuan panela, sukaldaria jartzen du eguneko 3 plateren argazkiakin, eta guraso guztiak aurrekin iten dute paradan, eta itzein, eta hau dugu jateko, eta bestia, eta komentaiuk nik bulegotik entzuten jute, eta ze goxua, eta... Laizter gurasoke bai bertan. Batek guino gehiago nahi luke bai. Esan dezu bai, 12 urte damagizkizuela, lan hontan. Eredu hau ontan hasi zinetela lanen, aurrenekotariko gizantziate. Ez dakit, ingurutikan jendeak galdetu izuen, nola hasi zate martxan, eredu berri sortzen nahi dian. Egia da oso noizin behinka zerbait etortzen zaigula. Azkeneko Elizondoko aurreskolatik jakina izan zuten, nola ingenun prozesua. Eta geho, pixka publiko intzenin argian bertan, batera zenolako reportai txiki bate honen ingurun, eta horren arira besten batek edo deitu du. Bino, egia da leku askotan aurreskoletan edo gurasoak eraman behar dute, edo catering zerbitzuak dira,
sumatzen da mugimendua alderdi hortatik eta gurasun baidia muitzen ez. Eta leheno komentazun kontzientziatu edo familiak, guain bigarren txanda hontan, bigarren txanda esaten jot bertakua izatiakin, hor menua pixka bat garestitu da. 14 zentimo, zehazkin baldin mazute eguneko uskeri bat, ez? Kontutan hartuta, jaten dutela hor eguneko otordu nagusia, kalidadekoa, bertakoa, horrek ze esan nahi duen, bermatzen dilezula inguruko ekoizlei, izango dutela, zeinek erosi, sortzen duten hoi edo ekoizten duten guzti hoi, ez? Eta horrek ze segurtasun ematen du, lehenengo sektorian lanian dabilen batentzat. Eta, orduan planteatu genuen guraso batzordian, eta oso, lehen esan duten, 14 zentimo ez doaz inoa, esan dute asteko zurito bada, eta egite, orduan ez dugu inongo momentun oposizio euki ezkezkaik ez garestia den sensazioa, ezer. Den alde. Merke dago zuritoa hoi hartzunen, 14 zentimo ez da eurora iristen eta, baina zuen esperientziatik uste duzu estrapolagarria dela proiektu hau edo bada zerbait hoi hartzunen funtzionatzen duela, herria bera ere txikia delako, ekoiztuak baituelako inguruan, edo beste norabaitera ateratzeko modukoa ikusten duzue? Nik uste dut horren atzin badaudela baldintza batzuk gure alde daudenak oihartzunen kasun da, lehendik elikagai ekologikoen aldaketa ina daola, ez da berdina zerotik hasi berdin proiektuk, edo menua erabat errebisatu berdena, edo sartu berdinak lekari gehiago, edo, hoietan, ingurun badakit aidela jantoki bat minogei hortan saiatzen, eta badaude hor, kezkar, reticentziak, lanitxoko itxura batzuk, aldaketak ematen digun beldurra, izangote da beti nahi duten elikagaioi, edo nere menurako berduten elikagaioi, orduan, hor da horeka pixkat malgutasuna, zakaso zu planifikatu badakazun menu bat, baliteke, guraldi txarra indulako, ez eotia nahi beste, orduan, kaso moldatu bertzu, ez da gauza bera, 100 menuin edo 500. Orduan, indatekela uste dut, goi hartzunenen badakagu, elika dakagu, baratzak jugu, gure alde bada hori noski. Nolabait komunitate bat egoteak eta hor sare bat lagungarria dela. Antolakuntza ordenen, aurreskola da antolatzen duna, edo kanpoko eragileek, esan dezu udalak parte hartzeula? Udala izan duzen pixkat horren bultzatzailea. Lur bizi egitasmun barruan ikusizulako aurreskola izan zitekela, praktikan egingarria dela ikusteko eredu bat, eta beste ire esateko, beira, egin daiteke, ez dia hogei menu, 1 menu dia, ez da asko, minez da gutxi, orduan, geoiakudeak eta gure esku dago, sukaldariak itxentzu pediduak, hitz egiten du ekoizliakin zuzenin berden kasutan, laboreo barsoa hor dago, baita laboreo barsok ematen du babesa handia, zerbait ez baldin badao, beste hornitzaile bat zekun badakatelako harremana, orduan haien bitartez dugu, pixkat babestua gaude edo bermatua dugu izango dugula, elikagaiak egunero sukaldean. Oso interesgarria zuen esperientzia, herri gehiagotan ere antzematen den, eta ez dizugu badakizu zozketa bat egiten dugula, ez dizugu eskatuko zuen aurreskolako menu bat sartzeko, baina galderatxo bat egiteko, ze saskia betetzen doa, beraz. Leirekin komentatu dugu, honea ekartzeko nakan bakarra zen eguneko menua, eta gaur genitun garbantzuk eta barazkiak vaporian, aza eta azen aioa. Eta orduan, galdera pixkat hortik botako dut, ez? Lehen esan dute 110 menu prestatzen txugula, orduan galdera da zenbat kilo garbantzo erabiltzen txugu hortako, sukaldean. Ez dakit, gaur bazkalduko, eta pixatuko, eta zenbat jata izaten. Kontuan hartu aurreskola badela, ez dakit zenbat jaten duzu baina. Jaten dute, ez pentsa, harrituko zinak, eta batek heldua minio gehiago jaten dutela batzuk. Orduan, prepatuko jot norbaitei pixatzeko, ze saskiare, egia esan potentea hau, esan digu EHZ-etako sarrerak ebai daudela saskin. Hori da, bertan ere elikadurarekin gainera egiten dute gogoeta eta praktikara eramaten dute, beraz, zenbat sarrera dira, pare bat sarrera direla esango nuke. Horiek ere saskira sartuko ditugu gaurko partez, eta bete-betea dugu, ze argiako produktua ditugu, bizi baratzeakoak, eta baita Garbine Larrea izan genuen, bere libururen bat ere tartean badago, horrez gain, Arrumarrate baserriko baserri loreak lore sorta lehorrau, Perrapa baserriko txuleta eta aragixetua, Irure txikiko ogia eta gailetak ere baitugu, EHZ-etako bizarrera gehitzen baitugu, Biolurreko ekoizpen duinako eskola materiala, ez da gizar gehiago kabitu daiteken
Dena- Jazozketa egin beharra daukagun, Matxin. Nik uste lehenengo garbantzu pixatu eta zozketa itea. Garbantzak pixatu eta esaiguzu erantzuna. Argiako WhatsApp zenbakira, audio bidez, mezu bidez, nahi duzen bezala. Zenbakia 688-864-462, Matxin? Bai, 688-864-462. Horrela xe, gonbita hori luzaduta, eskarrik asko Zai. gure etortzeagatik berriz ere, eta hemen txotziko dugu saioa. Hoi da, esan, argiako plataforma guztietan daula ikusteko aukera, bai bideo eta podcastetan, eta gainontzeko tokitan. Sondo, Matxin, lanak entzeko moduan zude. Eskarrik asko denei, horrengora arte. Egon harria, lurrari entzuten dion saioa. Podcast hau libre eta doan zabaldezakegu argiaren komunitatea osatzen duten milaka lagunek proiektua diruz babesten dutelako. Zuk ere kazetaritza independentea bultzatu nahi baduzu, egin zaitez argiako kide.